Fabrikazio mekanikoko produkzioaren programazioko goi mailako teknikari zikloa 2000 prestakuntza ordutako goi mailako zikloa da. Berau, lana edo egoera pertsonalak direla medio, bertaratze bidezko prestakuntza ezin egin eta fabrikazio mekanikoko produkzioaren alorrean lanbide kualifikazio bat behar dutenei dago zuzendua. Ikasle bakoitzak bere behar eta ikasketa erritmuei egokitzen zaion ikasketa ibilbide pertsonalizatua eraikitzeko aukera izan dezan, erdi presentzian modalitatean eskaintzen da. Azken finean zikloa amaitzen duena gai izango da, fabrikatu beharreko produktuaren prozesuei buruzko dokumentaziotik eta zehaztapenetatik abiatuta, mekanizazio bidezko fabrikazioa eta muntaia planifikatzeko, programatzeko eta kontrolatzeko. Beti ere, kudeaketaren eta produktuaren kalitatea ziurtatuta. Tituluari loturiko gaitasun guztion lorpena bermatzeko asmoz, online eginiko jarduerak bertaratze bidezko saioekin osatzen dira. Fabrikazio mekanikoko produkzioaren programazioko zikloan, saio hauek, arratsalde gaueko ordutegian egin ahal izango dira, lanbide heziketako ikastetxe integratu diren Elgoibarko IMH, Barakaldoko Nikolas Larburun eta Gasteizko Mendizabalan. Goi mailako teknikari honek zertan egin dezake lan? Esate baterako, fabrikazioko arduradun, kalitateko arduradun, PNF-ko programatzaile, produkzioko programatzaile eta beste hainbat lanpostu bete ditzake. Ikastetxearen prestakuntza eredua, metodologia aktiboetan oinarritua eta eginez ikastera bideratua, ikaslearen jarraipenaren eta tutoretza pertsonalizatuarekin osatzen da. Gurekin ikasten hasteko arrazoia izan da, etxeko lanak edo etxeko egoera bideratu eta lanean jarraitzeko aukera izatea eta titulu bat izan.